Neurtzen ez dena ez dago, hobetzerik. Arlo askotarako balio du esaldi horrek, baina kirolean bereziki erabilgarria da. Teknologiak izugarri egin du aurrera, eta gaur egun, orain arte ezinezkoak ziruditen neurketak eta datu bilketak egin daitezke. Ez profesional mailan bakarrik, baita amateurretan edo kirolzale soilen kasuan ere. Gailu berrienak informazio kantitate oso handiak biltzeko gai dira, eta horregatik, matematikaren eta adimen artifizialaren laguntza behar da horiek kudeatzeko. Zenbatu, neurtu, analizatu, azkarrago korri egiteko, urrunago jauzi egiteko, eta aurkariak baino tanto gehiago egiteko. Hori da helburua. Informazioaren eta datuen analisia kirolean nola erabiltzen ari diren erakutsiko dizuegu gaurko saioan. Garrantzitsuena parte hartzea omen da, baina zientziak gure markako betzen ere lagundu diezaguke, eta behar bada irabazten ere bai. Has gaitezen! Matematika aplikatuko Euskal Zentrora, bekamera jo dugu adimen artifizialak kirolean nola eragin dezakeen jakiteko, eta adimen artifizialaren atzean dauden eredu eta formulez hitz egiteko. Inigo Urteaga seinalen prozesamendu estatistikoan aditua da, eta ikaskuntza automatiko probabilistikoaren alderdi metodologikoak eta aplikatuak ikertzen ditu. Kaixo Inigo, Kaixo. Kirolean errendimendua hobetzeko zertan lagundu dezakete bai matematikak eta bai adimen artifizialak? Gauza askotan. Hasteko esango nuke matematika dela mundua ulertzeko tresna bat. Mundua deskribatzeko eta ulertzeko tresna. Beraz, matematikak bi gauzetan laguntzen du adimen artifizialean. Esango nuke alde batetik probabilitatea oso garrantzitsua dela, gauzak ze probabilitatearekin pasako diren deskribatzeko, eta gero eredu matematiko, estatistiko eta ekuazio diferentzialetan erabiltzen diren ereduek bitartez. Zuek munduari galderak egiten dizkiozue. Bai, hori da. Zer gertatzen ari den jakiteko, ezagutzeko. Hori da. Orduan, adimen artifizialak ere esan dezakegu 3 galdera mota egin ditzazkela. Zer gertatu da? Adimen artifizial deskriptikoa deitzen dugu, ez? Zer gertatu da partida honetan? Atzera begirakoa. Bai, hori da. Zeintzuk izan diren jokalari baten jaurtik eta probabilitateak, edo zenbat gol sartu dituen, denbora batean, eta bar. Gero dago, adimen artifizial prediktiboa. Zer pasatuko da? Zer pasatuko da hurrengo partidan? Edo zer pasatuko zaio jokalari honi 60 minutu jolasten baldin badu, edo 80 jolasten baldin baditu, zenbat nekatuko da. Eta gero dago agian azkeneko galdera, edo galdera interesgarriena. Zer gertatuko litzateke hau egin beharrean beste ure egin izan bagenu. Gauzak aldatu hobetzeko, errendimendua hobetzeko alegia, ez da? Bai, errendimendua hobetzeko eta baita jokalarien osasuna eta lesioak egiteko, adibidez, ez da? Orain arte Inigo, zein da kirolean erantzun zaion galderarik nagusien, atzera begirakoa? Bai, orain arte historikoki atzera begirakoa zer gertatu da, izan da adimen artifizialak edo estatistikak gehien landu duen arloa, ez? Baina adimen artifiziala hobetu den nenean, orain daukagu zer gertatuko da erantzuten hasteko aukera hori, ez? Aurrera begirako hori da, galdera hori da garrantzitsuena. Bai, hori da garrantzitsuena, partida hasi aurretik esan genezake, baina gero dago beste galdera da, hau pasatu da, hau izan da emaitza, baina ze pasatuko litzateke zerbait desberdin egin izan bagenu, ez? Eta horrek ja beste salto kualitatibo bat ematen du, ez? Zeren azkenean beti izaten da aurresatea oso zaila dela, eta batez ere etorkizunari dagokionez, ez? Txiste hona da hori, bai. Orduan, hori da azkenean adimen artifizialak lortu nahi duena, baina zailtasuna handiago de, bai matematikan arlotik, baita
kirola azkenean ez delako arazo itxi edo kontrolatu bat, ez? Beti daude kontrolatu ezin ditugun faktoreak eta horrek egiten du adimen artifizialak kirolean erakargarri, baina era berean konplexu eta zail. Astero egiten duten moduan, Universitario Bilbao Rugby taldeko jokalariak entrenatzen ari dira Errekaldeko polikiroldegiko zelaian, Elfangon. Gaur ordea ezoiko bisita bat dute. Matematika aplikatuko Euskal Zentroko ikertzaileak entrenamendura etorri zaizkie adimen artifiziala kirol errendimenduaren zerbitzura jarri nahi duen proiektu baten parte hartzeko gonbidapena egitera. Centro Vasco de Matemática Aplicada. Y vamos a hacer un estudio. The main objective of the project. Proiektuaren helburu nagusia da monitorizazio sistema adimendun bat garatzea kirolariei entrenamenduak hobetzen eta pertsonalizatzen laguntzeko, baita entrenatzaileei ere. La idea es ofrecer una barra de energía. Asmoa da jokalari bakoitzak energia barra bat izatea, entrenatzaileak ikus dezan noiz eskatu diezaiokeen gehiago estutzeko jokalari bati edo noiz aldatu behar duen taktika. Bideojokoetan aspalditik erabiltzen dute. FIFA jolasean jokalari bakoitzaren energia barra ikusten da. Ideia hori erarazi nahi dugu. Neurgarria den elementu baten bidez entrenatzaileak erabakiak hartzeko erabil dezan. Y que el entrenador pueda usar para tomar decisiones. Monitorizazio sistema hori garatzeko ikertzaileek eredu matematikoak sortu behar dituzte. Horretarako parametro kardiobaskularrak neurtzen dituzte merkatuan dauden gailuekin. El proyecto utiliza sensores comerciales como los que usa. Ia gehienok ditugun gailu horiei etekin handiago atera nahi diegu. Izan ere, gaur egun frekuentzia kardiakoaren analisia egiteko erabiltzen dira soilik. Baina, maila fisiologikoan, seinale horiek oso informazio interesgarria eskaintzen dute. Relevantes a la hora de ver cómo es el rendimiento del deportista. Gailu horiek dituzten sentsoreak baliatuz elektrokardiograma jasotzen dute, hau da, bihotzaren aktibitate elektrikoaren seinalea. Arnasketa neurtzen dute eta baita izerditzean azalak nola erantzuten duen ere. Gainera, odol fluxua ere neurtzen dute. Nerbio sistemari lotutako parametro horiek guztiak kontuan hartuta, kirolariaren osasun egoera orokorraren berri jaso dezakegu. Eta informazio hori entrenamenduak hobetzeko edo lesioak prebenitzeko erabil dezakegu. Gaurko entrenamenduaren helburua bi jokalariri jarri dizkieten gailuak probatzea da. Errugbian neurketak egiteko gailu egokiena zein den jakin nahi dute. Izan ere, kontaktu handiko kirola da. Behin datuak jasota, informazio hori algoritmo edo eredu matematikoak elikatzeko erabiliko dute. Batetik, ikertzaileek jasotako seinale bakoitza aztertuko dute eta fisiologo baten laguntzaz, seinalea termino medikoetan interpretatuko dute. Ondoren datu hori ereduari gehituko diote. Baina datu volumena oso handia denez, ikertzaileek gainbegiratu gabeko estrategia deritzona ere erabiltzen dute.
Hau da, algoritmoa bera saiatzen da, jasotzen duen informazioa bere kabuz egituratzen. Guk 20 jokalari ditugu. Haien datuak begiratuz, fisiologo batek esaten digu. Kirolari hau proba honen minutu jakin honetan bere aireztapen atalasera iritsi da. Behin algoritmoak entrenatzen ditugunean, jokalaria puntu horretara iritsi aurretik ereduak berak esango digu. Hurrengo 5 minutuetan aireztapen atalasera iristeko 90% probabilitatea duela. Baina gailuen bidez jasotzen dituzten seinaleak ez dira garbiak, garrantzi gutxiko informazio asko ematen dute, ikertzaileek esaten duten moduan, zarata handia da. Are gehiago, kirol testuinguru batean jasotzen badira. Adimen artifiziala erabiltzen dugu, Bayesen inferentzia izeneko metodo bat hain zuzen. Beste pertsona batzuen neurketetatik jasotako jakintza erabiltzen dugu. Haien parametroek nola evoluzionatzen duten ikusten dugu. Neurketa horiek zarata handia izan ohi dute, baina metodo honi esker garbitu ditzakegu eta frekuentzia kardiakoaren seinale garbi bat lortzen dugu, nahiko erreala. Errugbia ez da monitorizatu duten kirol bakarra. Futbol eta saskibaloi taldeekin ere lanean ari dira. Izan ere, futbolak lan fisiko handia eskatzen du, eta saskibaloia berriz oso leherkorra da. Errugbia bien arteko kombinazioa da. Proiektu honetan, emakume kirolarien informazioa biltzeari garrantzia handia eman diote. Tamalez, historikoki emakumeen datuen gabezi handia izan dugu. Gure helburua arrakala hori murriztea da. Adimen artifizialeko ereduak soilik gizonezkoen datuekin entrenatzen baditugu, eredu okerrak edo partzialak sortuko ditugu. Gure ekarpenarekin alborapen hori ezabatu nahi dugu. So we want to eliminate this bias with our contribution. Proiektuak 2 fase izango ditu. Lehendabizi, gailuak probatu eta egokienak aukeratuko dituzte. Eta ondoren, jokalarien jarraipena egingo dute denboraldi osoan zehar. Mele bat irabaztea ez da indar kontua soilik, zientziak ere bultzatzen du. Eta adimen artifizialari esker, jokalari hauek entsegu lerrotik gertuago daude. Inigo, datuak dira zuen lehen gaia, ezta? Algoritmoen jakintzaren iturria, ezta? Baina zer klasetako datuak erabiltzen dituzue? Kiroletan, zuk esan duzun bezala, datuak dira lehen gaia eta ereduak eta algoritmoak errezeta. Orduan, lehen gaiak onak izan behar dira. Eta kirolean, esango nuke, 2 datu erabiltzen dira gehien bat gaur egun. Alde batetik, sentsorek lortzen dituztenak, eta bestetik, kameren bitartez lortzen diren datuak. Orduan, sentsoretan, abanikoa ikaragarria da. GPS-ak, azelerometroak, elektrokardiogramak, arnaz patroiak... Ikaragarria, bai. Irudien ikuspuntutik, irudiak beti egon dira hor, baina adimen artifizialak egin duena da, esan dezakegu, kamerek lehen ikusi egiten zuten, eta orain kamerak adimen artifizialak ulertu egiten du. Eta horre datuen volumena ikaragarria hasi da. Eta datu horiek nolakoak izan behar dute? Gaur egun kirolean benetako inpaktu izateko, datuiek denbora errealean jaso behar dira. Ezin dira izan ingurune artifizial batean, baizik eta denbora errealean, entrenamenduan, partidan, ze azkenan horrek emango dio, bai entrenatzaileari, bai kirolariari benetako balioa, ez? Zein den kirolariaren egoera eta osasuna benetan inporta den momentuan. Beti esaten da, ez, informazioa gauza bat dela, eta beste bat jakintza, ez da, zuek jakintza erauzten duzu datu horietatik, ez da? Hori da adimen artifizialak egin behar duena, ez? Datu hutsetik
informazio baliagarria ateratzea. Eta hor, prozesamendu asko dago, historikoki ere hor egon dira, esanet, adimen artifizialen barruan agian azaldu ez direnak, baino pixka bat, seinalea eta zarata zen agian ingenieritzan erabiltzen ziren hitzak, zein den benetako informazioa eta zein inguruan dagoen zarata eta baliorik ez duena, ez? Eta orain galdera nagusia, zertarako? Esango nuke bi helburu nagusi daudela. Alde batetik dago osasuna eta errendimendua, kirolarian osasuna eta kirolariaren errendimendua hobetzea, logikoa. Eta beste agian da, estrategiak eta erabaki egokiak garatzea. Amaia Ostolaza atletak utzi dio dagoeneko goi mailan lehiatzeari, baina korrika egiten segitzen du. Duela 3 urtetik ona gailu berezi bat du bidelagun. Kirola zare gehiago gozatzen laguntzen dion glukosa neurgailu bat darama besoan itxatxita. Ez du diabetesik. Sentsoreari esker, zehatz-mehatz eta une oro daki, odolean duen azukre maila eta hala bere kirol errendimendua kontrolatzen du. Asko ikasi du gailua daramanetik. Nire gorputza ezagutzea, nola funtzionatzen duen barrutikan, zezu bakizu ni baki nola egiten dute korrika, ritmoak, sentsazioa, baina ez dakit nola dagoen nire gorputza barrutikan, eta hori ikasi nuen. Zenbat, eta nola eragiten duen egiten dezun gauza bakoitza. Sentsorea sistema askoz ere zabalago eta konplexuago baten oinarrizko osagaia da. Besoko neurgailuak gailu mugikor batean instalatutako aplikazio batera bidaltzen ditu jasotako datuak. Datuak eta datuetatik ezagutza erauzteko adimen artifizialean oinarritutako algoritmoak erabiltzen dituen software bada. Jarri nunen, horietako sensore bat, lehenengo aldiz jarri nunen duela ja 7 bat urte horrela, pentsatzen nun ondo jaten nula, nik kirolaria naiz ere bai, eta aspalditik batzen dituen datuak, jaten nuna, lo egiten nuna, kirola, eta baino faltatzen zitzaidan zerbait, pixkat neurtzeko nire barruan ze gertatzen zen. Gertatzen den hori metabolismoa da. Hau da, gorputzak, kasu honetan kirola egiteko, behar duen energia nola erabiltzen duen. Prozesu hori ezagutzeko eta alden neurrian kontrolatzeko, glukosa mailaz gain, beste informazio iturri batzuk ere baliatzen ditu aplikazioak. Ordulari adimendunek jasotako jarduera fisikoari buruzko datuak, atsedena eta loari buruzkoak ere bai, eta erabiltzaileek elikadurari buruz ematen duten informazioa inkesten bitartez. Hori guztia analizatzen du adimen artifizialak. Gure datu basean, 1,5 milioi ordu metaboliko baino gehiago ditu eta milaka erabiltzaile pasa dira hortikan, eta informazio hori egiten duguna da sailkatu adimen artifiziala erabiliz. Sailkapen horri esker predikzioak egin ditzazkegu. Orduan, zuk jartzen baldin bazue aplikazioan, jan behar dezula ez dakize bazkaria, jan aurretik guk predikzio ematen dizugu, jakin dezazun nola eragin behar duen zure gorputzan edo zure metabolismoak nola aprobetxatu behar duen nutriente horiek. Doitasunezko nutrizio deitzen diote eta oso erabilgarria da kirolean, batez ere profesional mailan. Puntako hainbat kirolarik probatu dute edo ari dira probatzen dagoeneko. Software honek posible egiten du glukosa edo energia mailak nahieran antolatzea. Adibidez, lehiaketaren unean, gorenean egoteko, entrenamenduak hobeto planifikatzeko edo esfortzuaren ondorengo errekuperazioa eraginkorragoa izateko. Teknikoki, metabolismoa kalibratzea dela esan daiteke kirol helburu jakin batzuk lortzeko,
baina Amaiak hitz xumeagoekin definitzen du, norberaren gorputza ezagutzen laguntzen omen dio. Duatloi bat hain dela urte asko, orduan izan nuen entrenadore bat, eta berak esan zidan jateko karreran zehar, korrika hasieran, hartu gel pare, gero txirrindan, hartu bidoia ez dakize, eta neukan tripak nahastuta, baino ezin korrika egin, botatzeko gogokin, bukatu nuen, baino oso gaizki. Orduan kontuatu nintzen, beste pertsona batentzako normala zanan, etzako gehiegi zala. Kirol markak hausteko, metabolismoa kalibratzeko aukera, kontrolaren eta monitorizazioaren ondotik, eskura dugun errealitate bat da dagoeneko. Hitz egin dezagun orain kirol kolektiboei buruz, ez da, talde mailako kirolei. Algoritmo horiek desberdin lan egiten dute? Bai, orokorrean baitz esango nuke, eta batez ere datuak ere desberdina direlako. Orokorrean taldearen funtzionamendua aztertu nahi denean, asko irudia eta bideoa erabiltzen dira. Taldearen zelaian daukan disposizioa aztertzeko, eta hor ere algoritmo ezberdina sartzen dira. Alde batetik sartzen dira irudia analizatzen duten algoritmoak, eta beste alde batetik sare analisia egiten dutenak. Sarea ulertuta jokalariak sarearen puntu bakoitza, eta jokalarien artean egiten dituzten mugimendu eta paseak beraien arteko harremanak. Hori askotan telebistan ikusten dugu, ez da, sare hori mugitzen, ez da. Hori da, bideoaz ari gara, irudien analisia, hor zer sartzen da, ikusmen artifiziala eta adimen artifiziala, baita ere, ez da? Ikusmen artifiziala azkenean irudiaren pixel bakoitzetik kontzeptuak ateratzeko, zein den jokalaria, zein den baloia, zein den aurkaria, zein den talde berdineko jokalaria, eta gero adimen artifiziala beraien arteko relazioak ulertu eta azaltzeko. Ze teknologia erabiltzen da? Hori guztia, izan ere elementu asko mugimenduan dira, ze teknologia erabiltzen duzu? Esango nuke, agian boomaren arrazoietako bat sare neuronalak izan direla. Ikusi da, sare konvoluzionalak eta orain transformer deritzen azkeneko sareekin, irudia prozesatzeko gaitasuna handia dagoela. Eta lehen esan dugun bezala, azkenean datuak denbora errealean analizatu behar direnez, sare hauek oso egokiak izan dira, analizi horiek egiteko denbora errealean, eta bai prozesatzeko pixeletik kontzeptuetara, eta bai kontzeptu horiek gero nola mugitzen diren denboran zehar bideo batean ulertu eta azaltzeko. Guk telebistan ikusten dugunan futbol partida bat, edo saskibaloia, edo talde mailako kirol horiek mugimenduan ikusten ditugu sare horiek, baina zuek zertarako erabiltzen dituzue? Analisi horiek guztiak, zer jakin nahi duzue? Bai, azkenean entrenatzailea jakin nahi duena izaten da gakoa. Bat izaten da, talde bezala nola jarri, nola izango den hobeto zelaian kokatzea, bai denboran ere bai, agian partida hasieran horrela, partidu bukaeran hala, irabazten baldin bagoaz horrela, bestea, eta beste galdera izaten da, sare hortako elementuei buruz, ez? Esatea, pertsona hau hemen kokatu beharko genuke edo hemen, aldatuko dugu pertsona kirolari hau beste honengatik, ze agian 60. minututik aurrera nekatuta dago eta nahiago dugu bixiago dagoen jokalari bat kokatzea. Orduan, bi galdera dira, ez? Azkenean, sare horreko elementu edo taldeko elementuari dagokion galderak, eta beste aldetik estrategiak talde bezala nola kokatu eta zein diren aukera egokienak. Baldu mugarik gizakiaren kirol errendimenduak. Teorian, bai. Duela gutxira arte maratoia 2 ordu zazpitik korritzea ia ezinezkotzat jotzen zen. Baina prestaketa egokia, berezko gaitasuna eta teknologia pixka baten laguntzaz muga hori gainditu egin da. Eta betiko galdera mai gaineratu da berriro. Baldu mugarik gizakiaren kirol errendimenduak. Giza gorputzaren fisiologia edo funtzionamendua kontuan izan da muga bat du, noski. Jarduera fisikoa egitean sortzen den beroa kanporatzea da lehenengo muga biologikoa. 40-41 gradutik gora entzimak desnaturalizatu egiten dira.
eta zelulek kalteak jasaten dituzte. Gainera, sabai metaboliko bat ere badago. Gure gorputzak ezin du energia sortu erretzen duen abiaduraren gainetik. Hortaz, beroaren eta energiaren kudeaketak ezartzen du muga. Hala ere, historiak behin eta berriz erakutsi digu mugak mugikorrak direla. Inigo, zeintzuk dira adimen artifizialak dituen erronkak kirolean errendimendua hobetzeko? Esango nuke lehen esan bezala bi ikuspuntu dela, bat datuak eta zenbat eta datu hobeak, orduan eta adimen artifizial hobea, eta beste ereduak dira. Orduan, datuen munduan, esango nuke zarata ekiditea, eta beste alde batetik datu desberdinak elkartzea. Orain egiten da sentsorekin galdera batzuk erantzun, eta bideoarekin beste galdera batzuk erantzun. Bi siloetan bezala daude orain analizi horiek, eta horiek elkartza izango da erronketako bat, eta bestetik dago eredua. Ereduek egin beharko dute ulertu eta zarata hori kendu, datuak ulertu, eta gero nola elkartu, galdera horiei erantzuteko. Orduan, esan dezakegu adimen artifizial proiektiboan garapen asko egin dela, baino lehen komentatu egun zer gertatuko litzateke hau egin izan ez bagenu edo egingo bagenu, galdera hortan oraindik algoritmoki asko dago egiteko eta hobetzeko. Bukatzeko Inigo, ez dakite teknologia honek, algoritmoek, adimen artifizialak kirolari hainbesteko kontrola ekartzen dioten teknologia hauek emozioa ere kenduko ote dioten. Ez dakit, hain kontrolatuta egotea... Nire erantzuna ez bidibila da, ez. Azkenean, adimen artifiziala egingo duena da, kirola ulertzen lagundu. Eta kirolari, entrenatzaileari, zuzendari bati, erramintak emango dizkio. Baina azkenan kirola irekia dela, gizakiak daude hor, eta beti dago norbait irristatzeko aukera, eta faktore asko daude, giza faktoreak. Orduan, nik uste adimen artifizialak tresna bezala asko lagunduko duela, baina beti izango duela magia hori, eta ez dela erabat kontrolatu bihurtuko kirola. Oso ondo, horrekin gelituko gara, Inigo. Eskerrik asko. Zuri, mila esker. Gizakiek bakarrik ez, makinek ere hausten dituzte kirol markak. Tximista izeneko honek irabazi du berriki, Beijingen egin duten robot humanoideen maratoi erdia, beste 105 parte hartzaileen aurretik. Lasterketako 21 kilometroak 50 minutu eta 26 segundoan korritu ditu. Hau da, gizakiaren marka 7 minutuan hobetu du. Eta zer? Pentsatuko duzue, makina bat da. Ematen duena baino meritu handiagoa du tximistak. Navigazio autonomoa, zirkuituak hozteko sistemak, oreka kudeatzeko softwarea, ikusmen artifiziala, hori guztia jokoan sartzen da. Izan ere, norgehiagoka teknologiko bat da hau, ez kirol proba hutsa. Hemen ere, berdin balio du esaerak. Garrantzitsuena parte hartzea da, ez irabaztea. Eta helmugara piezarik galdu gabe iristea, ahal bada. Datorren astera arte, agur!